Robotika lantzen, robot gabe, saio honetan, ultrasoinu sentsorea erabiliko dugu. Robotaren konfigurazio fitxan ikus daitekenez, laugarren portura konektatuta dago, eta bere aurrean dagoen objekturekiko distantzia neur dezakeen sentsore digitala da. Fizikoki hau da, eta frekuentzia altuko soinu uinak igortzen ditu. Bi modutan konfigura dezakegu, distantzia bezala, zentimetrotan edo azbete edo pulgaetan programatu daiteke, zentimetrotan 3x250 cm bitartean detektatzen du, zentimetro bateko zehaztasunez. 250 cm balioa itzultzen badigu, bere aurrean ez duela objekturik antzematen esan nahi du. Beste modua, presentzia da. Modu honetan, beste sentsore ultrasoniko bat detekta dezake. Programa honen helburua, robota oztopora llegatu eta 25 cm baino gutxiagora badago, abia puntura itzultzen da. Horretarako, kontrol ataleko, errepikatu, itxaron, baldin eta komandoak erabiltzen dugu. Eta baita, logikako gutxiago edo berdin, komandoa. Bestalde, sentsoreen ataleko, ultrasoinu sentsorea jarri dugu baldintza barruan. Ikus dezagun nola funtzionatzen duen. Oztopoa 25 cm baino gutxiagora detektatzen du eta beraz robotak abia puntura itzultzen da. Oztopoa mugitzen badugu, baldintza betetzen ez denez, robotak aurrera jarraituko du eta gelditu egingo da ibilbide amaieran.